Ekin lan nahi. Bueno, Xabi, zenbagarren diska da? Ba, esango nuke 9. dela. 9. diska? Esango nuke, ez dugu... Kontua alduta ja? Bai. Ai, ama. Bai, eskatia da bidean ere gauza ezberdinak egin ditugula. Hori, ez dakit 9. da Kerobi taldeana, eta zun bakarkakoak ere bai atatakoa zea. Bai, baina hortaz aparte. Gero antikontinente proiektu bat egin genuen ere bai, gero zakizea, ora... Esango dugu 9. 9. Vale, oso ondo. 9. Eta zer ekarriko 9. diska honek? Zoze berezia topatuko dugu bertan? Ba, asuntoa da oso idila hona irutu zegula, zure programa etortzea. Bai. Zeren eta disko hau urte eta erdiz prestatu dugu. Vale. Denbora eman diogu. Vale. Zukaldean bezala, denbora behar du, ondo goxatu ezu, ez da? Hori da, oran denbora behar du, eta gainera denbora eman nahi diogu jendeari, entzuteko lasai. Diskontan, dago dena oso sutila, oso polita gratuta, mimo handiaekin, eta orduan, hori da gure naia, jendeak entzutea. Ona. Eta, Xabi, bazekiat diska honek gainea, berezila dakana dela, dana lotuta dijoala, ez da? Bai, abesti bat bestiakin, kantuakin, eta dana etxiakin zerikusia handia dakala, ez da? Bai, ala da, bai. Kontatu dugu pixka zergatik antanolatan bildu ezuen hemen dago, pizket diskoaren gure lan berriaren mamia. Da, hasieran nik historia bat idatzi nuen. Bai? Eta historia horrekin, Maite Gurutxagarekin, ilustratzailearekin, konversazio batzuk izan nituen. Eta hortikan, historia eta ilustrazioaren borradore batekin, orduan hasi ziren kantak ateratzen. Orduan, klaro, emaitzatzen da, badakagula dena kontekstu batean, etxe batean pasatzen diren gauza, 11 abesti, 11 gela, horri irudian ikusten dugun bezala, eta orduan, dena da pertsonai bati zepasatzen zaioan etxe baten barruan. Ona, eta pertsonai hau, fikziozkoa da, benetan pasatakoa da, zure bizipenak dira, edo ez dindeu kontatu. Esango nizuke fikziozko gauza bat dela, baina askotan fikzioa oso realitatea da. Bai. Eta superatu itugu, ere, bai. Ez aldala esaten, Bai, pizkatxo bat biografikoa ere bada, kontatzen diren gauzak eta bar, baina ez dago tramarik, dena zoriontasunarekin eta pozarekin. Kontatzen dira. Ona. Eta Xabier... Izakit hor lanekoa, gehiago, beste bat. Zenbat botaituk? 3. 3? Venga, bai, laugarren batin, eta horrekin listo. Nik hemen botako tipulina, eta gero bestia botako dugu saltxara. Eta Xabier, zergatik parekatu ezue diska etxe batekin? Ba, hasiera batean, idatzetako historiak kontatzen zuen Sirakusako asedioari buruz hitz egiten zuen. Erromatarrek asediatu zutenean eta Arkimedes hil zuten momentu ura eta bar. Baina hartu ginen, etxe bati buruzko gauza txikiei buruz hitz egin nahi nuela edo nahi genuela. Hau da, nola bat esnatzen den, kafea egiten duen, bere eguneroko gauzak egiten dituen, bere fantasmarekin hitz egiten duen, eta barrez. Orduan, gauza guzti horiek, nolabait, esango nizuke, nire herriko etxean edo, pasatzen dira. Bai, Presentzia. Hoi zure etxea da, zure herriko etxea da. Bueno, olako zaz. Hainbeste logela azkazu, etxearrakak, Herriko etxea da. Vale. Bere presentziekin eta bere gauzekin, bai. Una. Bauka bere misterio puntua hauka, bai. Vale, eta nik hori irakurriet pixkati puntxo, eta zein da mamu hori gauetan ateatzen dana, eta hor... Asuntoa badakizu, artistek eta beti, haibez, galera bat dagoenean, edo maitasun galera bat, edo egunean, edo beti drama izugarriarekin tratatzen dugu, ez? Hau da, bizitza gutxi zaigu, hau eta bestea, ez? Eta uste dut ez dela oso realista. Bakoitzak ponderatzen du alduen bezala, ez? Bere dramak, eta aurrera egiten du. Aurrera egin nahi du. O behar du. Eta orduan, asuntua da, gure diskontan ez dagoela gauza espektakularrik. Dena da oso leuna bezala. Apala, leuna, bai. Leuna, eta batek esango luke, baina zezantzu dauka, ez duzuten nahiago... Hau ez da Kerobia. Ez duzuten nahiago, ez dakit, subsidiak, argiak. Zer esan eman? Ba, egia esan ez. Gure iritziak ez dauka importantzen dirik, kasu honetan. Eta horregatik nahi genuen gauza bat egin, xumea, polita... Eta Xabi, hau zer ekarrik, edadiak o zerrek ekarrik gonea, Uste du baiez. Vale. Eta etxeko bizilagun horrek, hainbat gogoeta iteitu, ez da? Bai, egiten ditu. Asertzen da asko, nola dagoen mundua. Eta ze tonto samarra garen
mendebaldean, eta gazaren kontuarekin ere oso aserra dabil, eta galdetzen dio ere bai mamuari, gauza galdetzen dizkio, eta, bueno, bero gogoetak egiten ditu, ezta? Eta errefuxiatuen inguruan ere, hausnartzen du. Bueno, han bere etxean, drama handirik gabe, etxean dagolako, bere gauzekin, baina horri buruz hitz egiten du. Ondo. Bai, eta drama emestez, bai, etxian daolako, eta ez daolako gauza horiek pasatzen dian lekuan zehazki igual, ez da? Bueno, bai, iritsiten dira, ez da? Txipristinak iritsiten dira beti, ez da? Beti iristen da. Beti iristen da modu baten edo bestean, baina, bai, ala da, bai. Eta pertsona honek, gai pertsonaletaz ere bai, hausnartzen du, ez da? Bai, gero ere badakar, asko pasatzen zaigu musikarioi ere bai, nola den exitoaren hori, arrakastaren kontu hori eta bar, ez? Eta nola askotan perspektiba galtzen dugun, eta ez garen gai ikusteko, gure misioa dela musika egitea, ahalik eta gauza politena, txikia balin bada ere, eta gauza importante bat, zure zale edo entzuleari, bale? Ondo pasarazi. Eta ez neurosian sartu, ez egon tabarra sartzen, edo olako gauzen. Zaindu behar da. Eta, sobre todo, gauza polit bat eskaini, ez? Eta hori askotan azten da. Eta zitea, despistatu, azkenia... Nik uste baietz. Gero batean pasatzen zu urte guztia, pentsatzen, zein den espektatiba, besteen espektatiba, eta batean ez duzu zaindu, zure misioa dela disko bat egin, kantuak egin... Eta iria ondo baldin mazia, gainuntzeko bazetorrek, ez da? Bai. Ia, bueno, beti batzutan igual norbeantzako gelditzea, baina azkenean norbeantzako baldin bada eta goxatu bazu, bai ondo. Baina gaina, bestentzako inbazu, zuk ez dezu goxatu, eta bestiak ere hor dator porrota, ez da? Gazteagoan nintzenean, pentsatzen nuen, bira, ondo baldin bazaude, horrean ezin duzula sortu, eta gizagolako dramarik, hori gezurra da. Gero eta hobeto zauden, gero eta hobeto doa dena. Eta gero eta hobeto sortzen da. Eta da, sukaldean bezala, biziposarekin egiten baduzu, hobeto dijoa, triste baino. Dudi gabe. Eta maitasunak egiten baitu zuta gaizki atatzen badia, bazkenean maitasunak egin dezu, eta ez dakazu barrua helduta, eta ez dago drama handia egiten. Ez dago, arrazoi. Gauza naturaltasun puntu batekin ikusi, eta ez da. Ondo, Xabi. Hauza polita egin dugu, ez da? Bai, hori, erdila botako dugunea, betu, bota honea, erdila ja, gainea, bai, erdila. Eta beste erdila jarriko deu saltxantzako. Ingotena da, oi txiki indet, zeatikan, oi dijoa almondigen bolen barruan. Eta hau, saltxantzako danez, pixkat potoluagoa moztu ditut. Vale, batzu ja txiki dakau, ingotena da, hau, zua jetxi, xua egiteko, oso ondo. Eta, Xabi, hau, zuri gorputzak eskatzen zitzun, proiektu berri hau martxan jartzeko, noiz idatzi zen du? Zalantzak izan ditugu, urte guztian zehar, urte eta erdi guztian zehar, baina, bai, uste dut argitu duela, zenden gure papera, Kerobiaren papera musikarekiko. Eta gainera, esan izan dugu, elkarrezketetan, nolabait, Kerobia musikaren negoziotik kanpo atertzen da, eta zentratzen da kulturaren aportazioan. Eta gainera, zehazki, euskal kulturaren aportazioa. Hor zentartzen da. Eta horrekin, batean dena argitzen da. Bai, azkenean bete iteik, argitu iteik, eta horre balio du, egia San Bizita honetan, ez da? Bai, gizu, bastante erraz galtzen gaela, horrean, noizean behin reset bat egin, Ondo.